Aritz Gamboa etorri zaigu gaur, bera artzaina da eta erronka bat prestatzen ari da urriko azken astebururako. Arratsaldeon. Atxaldeon, bai, berdin. Zer moduz? Bueno, ongi, nekatu xamarra, baina ongi. Gogokin da ongi, bai. Zu artzaina zara eta urriaren 26ean erronka bat egitea duzu pentsatuta, Bai, ni hartzaia naiz eta ardi latxaz osatutako hartalde bat kudeatzen dut, nire anaia eta nire lehengusuarekin, Xabier eta Aitorrekin. Hiruron artean ardi latxekin lan eginez esnea ekoizten dugu eta esne hori gaztan transformatzen dugu. Gazta hori bada Idiazabal jatorri izendapeneko gazta. Eta hori da gure ogibidea, gazta saltzetik bizi gara. Eta esan duzun bezala, hori 26an, urriaren 26an, erronka bat burutzera noa, nire ogibidearekin, nire jatorriekin, eta gaztarekin finean zer ikusia daukan erronka bat ez. Badela, gazta hori motxila batean hartuta, Idiazabal jatorri izendapena duen gazta hori motxila batean hartu, eta Arruazutikan, nire aitaren herritik eta ni bizi naizen herritikan, mendiak zeharkatuz Izabaraino eramatea izango da helburua. 27an iristeko Izabara, eta Izaba da nire amaren herria, eta beraz nire familiaren beste aldea hor dago kokatua, Artzai jatorria duena ere. Eta beraz, Izabara iristen naizenean, erronkari gazta batengatik trukatu edo gutxienez partekatu egingo dut gazta hori. Bi gazta horiek simbolizatzen dutelako mendialde horretan hartzaintzak eduki duen garrantzia eta gaur egun ere landa eremuak gure gizartean daukan garrantzia eta hori balioan jartzeko erronka hau okurritu zitzaidan. Gelditu gabe, 170 kilometro gutxi gora bera, 8.000 metro positibo, eta hori da erronka, ea lortzen dudan. Eta zein da helburua, erronka honen helburua zuretzat? Badago helburu bat dela, ez dakit nola esan pertsonala, bai? Hau da, nire bi jatorriei omenaldi bat egitea. Nire bi jatorri horiek Artzai jatorriak direla, aldarrikatzea, eta hori harrotasunez esatea, ze badirudi 20. mendean behintzat hartzaintza eta oroar baserrigintza edo laborari mundua eta landa eremua gainditu beharreko eremu bat bezala ikusi dugula gizarteak. Eta, ni banator esatea, pixkat aldarrikapen bat egitea ez arronagola nire jatorrietaz. Jatorri horiek daukaten garrantzia gure gizartean, gure ekosisteman, gure kulturan, gure hizkuntzan. Eta balioan jartzea izan ginen hori ez. Eta zertarako, gaur naizena, gaur hartzaia naiz, hori ere balioan jartzeko, errealitate bat da, gaur egun errealitate hori existitzen da oraindikan, eta gainera etorkizunean existitu behar dela, hau da, izan nahi dugulako. Eta helburua da, nire jatorrien bitartez balioan jartzea guzti hori. Omenalditxo bat nire familiari, baina familia horri egiten didan omenalditikan, nire herriei egiten didan omenaldi horretikan, gure, hau da, gizarte baten errealitate ordezkatzen duen ondare guzti horri omenaldi bat egitea eta balioan jartzea. Eta gero horrekin dokumental bat ere prestatu nahi duzu ez, edo horretan zabiltzate, bideak dokumentala? Bai, azkenean bideak proiektu honen izena hala behartzuen, ze azkenean bide ezberdinak saretuko ditugu, bide bat egingo dugu orain arte, duela 500 urte inguru egin zen bide bat, Nafarroako independentzia babestera erronkariko tropek erronkaritikan sakanaraino egin behar izan zuten ibilbidea, 200 bat soldadu, gudarik, ez, Gaztelako tropai aurre egiteko. Oso modu simbolikoan, ze 200ek 14.000aren kontra ez zuten ezer egiterik, baina, denbora tarte bat eman zioten erregeari eta korteari ihes egin ahal izateko eta beraiekin artxibo guztia eta ondare guzti hori eraman ahal izateko, ez. Duela 500 urte bidea horretarako egin zen, gaur, esan dudan helburuarekin egingo dudan bidea izango da, eta hori egiteko bide ezberdinak hartuko ditu. Eta bide horiek badira historia ezberdinak biltzen dituzten bideak. Historia horiek dira gure ondarearen parte eta horiek balioan jarri nahi ditu.
Eta hori balioan jartzeko ezinbestekoa zen modu material batean biltzea, eta horregatik dokumentalarena. Hau da, bideak dokumentala hortik handatorrez, ikusentzuneko bitarteko batez, hori biltzen saiatzea, eta hor gelditzea. Bueno, edo zeinek ikus dezan, kritikatu dezan, eta etorkizunera ere mugimendutxo bat sortu dezan. Eta protagonista desberdinak daude dokumental hontan? Bai. Guztiak artzaintzaren munduan? Ez hemen ideia da, bueno, denok nolabait ere islatuta ikustea gure burua ondare honen baitan. Eta hor dago gizarte bat, egia da, landa eremuko gizarte bat dagoela, artzainen bidez, baserritarren bidez, bertan bizi diren herritarren bidez, baina baita ere mundu urbano bat badago. Eta ezinbestean elkarren harremana behar dutena. Hau da, landa eremuak eskaintzen dio hiriari, bai energia, eta baita ere elikagaia. Eta beraz, zubi batzuk eraiki behar ditugu, landa eremua bizirik egon dadin, bestela hiriak ez du bizirik egoterik. Eta orduan, dokumentalen honen helburua da, bide hauetan, denok elkar topatzea. Eta nola, modu ezberdinetan, egongo gara hartzaileak, baina egongo dira mendi korrikalariak ere, egongo dira kirol munduko pertsonak, modu batean edo bestean inplikatuak daudenak, egongo dira ere historiarekin zerikusia edo historiagintzan zerikusia daukaten pertsonak, gure ondarea balioan jartzen lana egiten dutenak, gastronomia eta elikadura munduko pertsonak, esan edo gure gizarteak ordezkatzen dituen eremu ezberdinetatik, bideak egingo ditugu proiektu honetan parte hartzeko. Eta hori bai, erdigunean kokatuko ditugu gazta eta hartzaileak. Pentsatzen dugulako momenturen batean, gizartean, gure erdigunea ere behar dugula eta hori aldarrikatu behar dugula. Eta horretarako eraiki nahi dugu baita ere proiektu hau, ez. Azkenean, bideak eraikitzeko eta zubiak eraikitzeko, bi mundu hauen artean, gehien bat gure mundua beharrezkoa delako, eta beraien konplizitatea behar delako, kontsumoaren bidez, egiten diren legeen bidez, hartzen diren erabaki politikoen bidez. Azkenean, politika gune garrantzitsuenak hirigunetan daude, eta hiri kultura batetik hartzen ari dira, eta landa eremua gero eta baztertuago gelditzen ari da. Orduan, elkarren behar hori ezinbestekoa ikusten dugu, eta beraz, horretarako saiakera txiki bat ere bada. Beraz, ari zara jasotzen, proiektu honetan parte hartzen du denetariko jendeak, eta ere babes handia jasotzen ari zara, ez? Bai, proiektu hau aurrera ateratzeko ezinbestekoa da jasotzen ari naizen babesa modu ezberdinetan, bai? Hor badago jendea lanean ari dena proiektu honetan, laguntzen ari dena edo parte izaten ari dena. Badugu adibidez, Iker Karrera bezalako mendi korrikalari bat, oso aditua eta punta-puntakoa kriston esperientzia duena distantzia luze hauetan, ez? Eta bere esperientziak eraman dio mundu guztian zehar, luze eta zabal, lasterketak egin eta marka oso onak jartzeko. Bere esperientzia oso importantea izan dudan eretzat, berak asko lagundu didalako, bidea hau nola kudeatu behar dudan, horrelako erronka bat. Gainera Iker Karrerak, badauka ezaugarri bat, eta da landa eremuko teknikaria da, baserritik jaioa den pertsona da, baserri gizona da, eta beraz ikuspegi orokor horretan asko laguntzena, asko hitz egiten dugu, eta egia esan ezinbesteko persona da, ez. Baita ere Iker Martínez, bada mendi korrikalaria ere, iraupeneko eskian ere asko ibiltzen da, lasterketa ugaritan parte hartzen du diseinuan eta antolakuntzan, eta bera izan da ibilbidea pixkat nolabait ere egituratu duena, ez, eta ibilbide horretan dauden pertsonak koordinatu dituenak, eta bar. Hori pertsonen aldetikan, badugu baita ere, entitateak edo parte hartzen ari direnak, ez? Adibidez, Idiazabal jatorri izendapenak laguntza eman dio proiektua, eman dio proiektuari, jatorri izendapenetan ere erronkari jatorri izendapenak ere bat egin du proiektu honekin eta babesa eman digu, Artzai Gazta elkarteak, bestetikan badugu ere Reino Gourmet bada Intiatik sortu den ekimen bat nolabait ere balioan jartzeko gure ondare gastronomiko elikadura ondare hori, eta nolabait ere aterkia jartzen dio bertako denominazioei eta horren atzean egiten den lanari, horiek ere Intiatikan lagundu egin gaituzte,
lagundu egin gaitu eta oso importantea da izaten ari dena niretzako da Xalok zentroa Etxarrin, hau da dietetika, nutrizio, estetika eta kirol zentro bat, eta bertan daude niri laguntzen ari nauten profesionalak, bai kirol prestakuntzan, AC Training taldeko Eugenio Torrano, Dani Ramos fisioterapeuta eta Ana Carmen Guarte dela Xalokeko, nutrizionista, dietista ez, eta Xalokeko arduraduna. Horiek ere parte hartu dute eta babes asko ematen ari didate, babesa ematen ari dit ere ternuak, eta hori gainera eskertu behar dut, beraiek ematen ari diote irtenbide teknikoa gazta bat soinean emateari, eta baita ere ditudan behar tekniko guztiei eta proiektuari bera ere sustengoa ematen ari diote. Ternuak badu linea bat lan egiteko dela ingurugiroarekin respetu osoak diren prozesuak martxan jarri eta proiektuak martxan jartzea, hor proiektu ezberdinak martxan jarri dituzte, plastikoekin, birziklatutako materialak eginez, arrantzontzietako sareekin eginda, tinteak sagardotegitako intxaurrazalekin, hor dauzkate proiektuak beti ez, eta hor, proiektu batzutan dabiltza oso interesgarriak diren gure sektorearen dako, eta hor proiektu honetan egotea importantea zen. Eta nola ez ere Musu Estudio, zuzendaria azkenean, Xabier Unanua, Musu Estudiorekin ematen ari dio forma dokumental guzti honi. Hau da, babesa ikusten duzun bezala, haundia da, baina ez da hor gelditzen, gainera. Haude personak aportatzen ari direnak. Crowdfunding kanpaina bat martxan daukagu, eta honezkero, jendeak parte hartzen ari du, eta ematen ari dio proiektu honi sustengoa ez. Eta bidean laguntzen ari diguten jende pilo bat dago ere. Jende horien artean badaude, ibilbidea trazatzen laguntzen ari digutena lurraldez lurralde, ez? Badago jendea logistika aldetikan erantzuna ematen ari digutenak. Esan nahi dut, azkenean honen atzean badago kriston jende pila lanean, bolondrez moduan gehienak, asko sustengu ekonomikoa ere ematen ari dira, ezinbestekoa dena proiektua bateratzeko. Beraz, zure galdera motza zen, laburra zen, baina esan beharra neukan hau guztia, ze norbait atzean uste balin badut barka nazala, baina eta gero komunikazio aldetikan ere oso garrantzitsua da egin beharra daukagun lana, ze egiten ari garen lan guztia, hau ezagutzen ez balin bada, zentzurik ere apenas eukiko luke ez. Eta hor laguntzen ari digu, oskiak, goiakarizketak, berak nolabait ere community manager funtzio hori egiten ari da, eta bere laguntza gabe ere hau askoz ere astunagoa litzateke, bai komunikazio, bai marketing aldetikan, bai esponsorrak edo patrozinioak bilatze aldetikan, horren atzean dago, eta eskertzekoa da laguntza hori eta gainera ezinbestekoa. Eta erronka bururatu zitzaitzunean pentsatu zenuen hain handi bilakatuko zela eta hainbeste jende involukratuko zela? Ez, egia esan, hau pentsatu izan banu ez nuke egingo. Momentuan hau ikusten irudikatzen baduzu edo gai balin bazara horrelako konplexidadea daukaun gauza bat irudikatzea, nire ustez arriskutsua izaten dela, ze galtzen duzu, ez dakit nola ere, ez beldur horiek iristen zaizkizu, niretzako asko sinpleagoa izan duzen. Nik ikusten nuen, historia bat kontatu behar zela, balioan jarri beharrazu dela gauza asko, sektoritikan behar batzuk ikusten dituen, hausnarketa batzukin parte hartzen ari nintzen gizartean, beste eremu batzuetan, eta zerbait egin behar zela. Eta orduan ideia hau iruditu zitzaidan oso polita. Eta gero, ideiak hartu du indar bat, eta indarra eta neurri bat, eta joan da, haunditzen. Eta haunditze prozesu horretan, gure esku zegoen guztia egiten saiatu gara, eta hori da hartu duen neurria. Bere gabezi guztiekin, bidean, eta hori da polita, ideia bat duzunean, jarri ibiltzen, bideak egiten hasi, eta bide horiek beste bide batzuk erakutsiko dizkizu, baina beti bidea aurrera egiten baduzu, azkenean, atzera begiratzen duzunean, esatu duzu, onnutza iritsi naiz, ez nun pentsatzen onnutza iristea, eta hau da dagoen aberastasun guztia ingurune horretan. Eta horren niri motibatzen nau. Aurretikan pentsatzen bali maduzu, eta oso garbi bali maduzu, igual egiten duna da, beldurtu, ez? Eta ez dakit, ez nuen pentsatzen hainbesteko jartzunik hartuko zuela. Nik beti kontatzen du gauza bat, lehenbiziko pertsona hau kontatu niona, Xabi Unanua izan duzen, zuzendaria dena, eta nire baitan pentsatzen nuen mesedez esan diezadala, ez.
Ze horrela bukatzen da historia hau, eta nire burutazioa, eta horrela ez dute euskarririk, eta ez dut zertan, ez? Neurri batean hori ere pentsatzen nuen. Eta bera zuzenean esan zian, baietz, bai, hau egin beharra dago, eta esan nuen, joe. Eta horrela izan du da, ateak jo ditudan bakoitzean, ez? Ate horiek zabaldu egin dira, eta horrek eskatu dit aurrera segitzea. Baina aurrera segitzean ere, nire motxilaren karga gutxitzen joan da, banatzen joan da. Eta orduan motxila hori banatzen joan den neurrian, errexago izan du da, ideia hau aurrera eramatea. Eta orain gaude, hori, gutxi falta dela ja erronka burutzeko, prestakuntza eginda, involukratuta on jende guzti hori martxan, eta oso motibatuak, eta orduan, ze esango dizut ba. Zailena ja eginda dago, esango zenuke? Ni uste baietz, ni uste zailena eginda dagola, edo hori pentsatzen dut, ze seguraski ez dakit oraindikan egiteko gertatzen denaren zailtasuna. Esan nahi dut, oraindikan ingenuidade puntu hori badaramakit, eta ni beti horrela ingenuo xamarra naiz, inozente xamarra, eta orduan pentsatzen dut, zailena eginda dago, gero baten batek ikusiko nago eta esango du, ez dakit zer datorkizun oraindikan. Eta 27an, Isabara iritsiko zara, eta han gazta bat trukatuko duzu, hango emakume batekin, artzain batekin baita. Hori da, bai. Dokumental honen aria, esaldi batean barne biltzen da, dela izan zirelako garelako izango dira. Eta hor daukagu, adibidez, Marina, Marengoren Bordako kasua. Neskato bat, praktikak egitera Kataluniatik etorri zen Marengoren Bordara, Marengo jubilatu behar zuen, eta hartalde hori desagertzen zen. Eta gaur egun gainera esan beharra dago, erronkariko gazta, hartzai gazta bezala ekoizten den gazta bakarra hori dela. Orduan gure ondarearen parte bat desagertzera zijoa. Marinak horri jarraipena eman dio, bere zailtasun guztiekin. Eta guretzako, edo niretzako hori zen erakusteko gauza bat, zailtasun guztiekin. Oso zaila zaio gaur egun aurrera ateratzea, berak erabaki hori hartu zuen. Borda bere gain, hartaldea bere gain, eta gazta bere gain. Eta hor dago, errealitate bat da. Eta errealitate horrek bermatzen du, etorkizun bat egotea ez. Orduan, ezinbestean berak zentralidade bat hartu hartzuen guzti honetan ez. Beragatik erronkarin eta Nafarroan eta Euskal Herrian badago hartzai bat, erronkariko gazta egiten duena, hartalde batekin, belagua bezalako paraje bat kudeatzen ari dena, bertako inguru giroa, bertako naturgunea zaintzen ari dena, eta gainera kriston gazta egiten du. Eta gazta hori dastatzeko aukera ematen digu, eta hori da privilegio bat. Eta gero egun horretan ere, egun osoko festa edo egitaragua antolatuko duzue? Bai, helburua zen, Arbauzutikan aterako gara, eta poliki-poliki irudikatuko duguna da, Arbazutik Izabara ondare bat biltzen joango garela, giza ondare bat, jendea, historiak, eta hori iritsiko da Izabara. Eta eraz, Izaban hori erakutsi egin behar da. Ondare hori modu materialean. Orduan, festa egun bat izango da, festa egun horretan aldarrikapen espazio bat egongo da, orain esplikatu dudan guzti horren aldarrikapen espazioa, eta festa horretarako badaude ekimen bereziak antolatuak. Hemen oso importantea da Kurruskla kultur taldeak egiten duen lana, beraiek asumitu dutelako partekatzea beraien lana guk egiten ari garen proiektuarekin ez. Eta hor dago, adibidez, eta gainera ezinbestean historia honetan sartu behar zen historia bat, enaren ibilbidea edo espartinagileen ibilbidea ez. Erronkari eta Zaraitzu Ailaratikan joaten ziren Mauleraino espartinak egitera, neskatoak, 19. mendean zehar, eta neskato horiek ziren herri horietako ekonomiaren zutaben nagusi bat, artzaintza zen bezala. Eta askotan hori ez da erakutsi, badirudi erronkari zirela gizonak eta artzainak edo egurra lantzen zutenak, eta emakume kriston funtzioa zuten, nola ez, gizarte guztietan bezala, baina hori etzen ikusten edo estalita nola baitere egondu da, eta Kurruskla elkarteak hori balioan jarri du. Egun horretan egingo dute representazio bat zer suposatzen zuen hori. Garaiko trajekin jantziak joango dira, orduan egiten zen prozeso guztia eszenifikatuko dute, enaren ibilbidea eta enarak ziren, beltzak dira, enarak, hauek beltzez joaten ziren, Maulera, espartinak egitera,
Eta udaberrian bueltatzen ziren, enarak bueltatzen ziren bezala, horregatik deitzen zitzaien enarak ez. Eta, bueno, errepresentazio hori egingo da, gainera bazkari herrikoi bat egongo da, beraiek ere antolatuta, eta egunean zehar ekimen kultural eta abar egongo dira. Baita ere, bueno, pues egongo da gaztaren inguruko errekonozimendu ekitaldi bat, eta ondare guzti honetan, bide guzti honetan elkartu garenon errekonozimendu bat edo ekitaldia egongo da. Eta deitzen dugu jende guztia parte hartzea noski. Beraz, egun polita izango da, ez? Eta horretaz gain, 26-tik 27-ra, ez? Korrikazoa zen bitartean, baduzu finkatuta ibilbidea, edo ze herritatik? Bai, finkatuta dago, gure web horrian aukera dago ja sartzeko eta bertan parte hartzeko, badago atal bat, erronka jartzen duena, bertan klikatu ezkero aukera daukazu, ibilbideko zati ezberdinetan parte hartzeko, bai, korrika. Eta track guztia ja, bertan dago, bueno, pues ikusgai, ez. Eta ze herritatik eta pasatzen den ere, jendeak jakin behar du, hori, ez dela zirkularra, bidea, hau da Arbazutik atera eta Isabara iristen dela, beraz, parte hartu nahi badute, logistika horren arduradun egin behar direla, ez. Eta gainera deitzen diogu jendeari parte hartzea, bai, aukera polita izango da, eta gainera nik behar dut jendearekin joatea, nahi dugu jendearen babesa jasotzea, eta baita ere herri horietan dagoen jendea, pues bueno, pasatuko garen ordua gutxi gorabehera ezagutuko du, eta animatzea, ateratzea, eta bueno, kaleak momentu horretan betetzea, edo mendiak betetzea, polita izango da, bai. Oso ongi, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo besterik gabe, hori, jende animatzea egun hortan babesa ematera, gero Isabako festara, ez? Eta crowdfunding kanpainan parte hartu nahi badu, web horriaren bitartez, ez? Bideak dokumentala. Hori da, bideakdokumentala.eus, edozein parte hartzen mota egiteko bide horretatikan, oso erresa da, crowdfunding kanpaina egin nahi balin bada, hor sartzen da eta oso erresa da, parte hartu nahi balin bada berdin, korrika egin nahi balin bada, sartu daiteke eta inongo arazori gabe, eta informazio guztia nahi balin badu, bertan dago, oso ongi azalduta. Gero sare sozialen bitartez gainera, jarraipen bat ematen diogu egiten ari garen prozesu guztiari, eta beraz, horra aukera du. Eta uste dut luze eta zabal esplikatu dela dena, besterik gabe, eskertu nahi nuke bide honetan bide lagun izaten ari diren guztiei, eta bide lagun izango direnei, oraindikan bidea egin behar delako. Pentsatu zazue, 2020an dokumentala ateratzeko asmoa dugula, eta hor beste bide bat egongo da, ez, dokumentalaren bidea. Orain egiten ari gara, denon artean, errealitate bat, eta gero errealitate hori ikusteko aukera izango dugu. Eta, oraindik bidea luzea dela. Eta eskerrik asko, aukera emateagatik kontaz hitz egiteko, eta berzuek ere animatzen zareten bertan agertzea. Mila esker, eta ea ongi doan guztia, eta hori, zuerte hon. Eskerrik asko zuei.